Ikusentzuleok, ongi etorri, hemen Tasio Zupe, Tasio Zuperen kanalean, noski. Kamara pixkat, kamarako gauzak aldatzen ditu naiz, da iruditzait oain pixkat hobeto ikusteala aurreko tamaino. Ia baten bat sartzean txatea eta konfirmatzeiten hori, baina usteet kontrastea eta berrilo bat pixkat ikutu ditut, eta hobeto txuen fokauta baleo ezela. Esaidazue, lagunok esaidazue, ala dala, esaidazue. A ber, asmatze deun. Zuzenekoakin konektatzen. Dana ondo joa. Bai. Bueno, ongi etorri YouTubeko ikusentzulei baita. Zemuzate, bueno, ez dakit 6. saio uste dela, signalizekoa. Eta aurrera goaz, historia errontan. Zer zango izuet ba? Mago txapelakin. Ja ez, magia. Eta aurra inberdeu, bagoaz lagunok. Aupa dek, zemuz geha dek, espaldiko. Ondo bizi algea, bueno. Joko martxan jarrikoet. Eta murgildu gaitezen lagunok, murgildu gaitezen. Ez dut, bate haitzen ontxe. Oain bai, onatek posten naiz, baina ezin dut kendu, ez kendu, ze aurikolarrakin ja ez du enkajatzen. Bestela ere justu guztuko abitzait burun, eta honekin ja, agor, pena da, Zerbait pentsau horren nago, igual kasko batzuk, belarreko zulon sartzean kaskok, naiz oso zalea, eta ez dauzketu, baina igual batzuk lortu baitut, beti txapelakin egoteko, ze komeni da ez? Grazi pixkat. Bueno. Ixa boxeko mandoa konektatuko dugu. Egia esan mando erra da. Hasieran ez zaien amestu gustatzen, baina kontuatu naiz PlayStationeko baino hobea dela. Pilan kontua kenduta, baina hemen entxufa bitet eta ez dut ez pileik ez ezer. Beti konektauta dago, eta fuera. Ai. Lagunok, guazen horrea. Bai. Bueno, asuntoa interesante dago. Historie behitzen nahitu naiz baita, azkar gargatzaula. Historie behitzen nahitu naiz baita, pixkat gehiago onteatzeko, eta datu gehiago dauzket burun histori buruz kontatzen joan naiz bidengoa zela. Ez detola ikearezko gauza pilare ekarri, baina gauzatxo batzuk bai. Eta hemen zerbaitin gendun, igogailua martxan jarri genuen, beste igogailu raro hori, ez batzen izena, Paternosterra. Paternosterra martxan da, bordun aurrerapena kiteko mongea. Hau, pistola hartuko deu. 12 milimetroko munizioa ez, 10-ekoa berdeu, eta ez daukeu, beraz gaizki goaz. Munizio gutxeikin. Eta ze falta deu, erabilera bakarreko zarabiatzailea ondo, autoinjektorea ondo. Igual autoinjektorea kendun goet. Baitu esate izuten. Eta hartukoet beste spray hau hartukoet, gehiago dela. Modulu eidetikoa, hau argazkik ateatzeko da. Gehienez 6 oroitzapen visual. Eta nik gustatu nekin aurrera bazela. Aupa jargi, atxaldeon, abestaldea, kaixo! Postenaz lortuzula funtzionatzia jokuak, bai, la ostra, bai, jargiri telegramatik txapa ematen nahitu nahiz, zazpitako hasi nahi nun, da etzian funtzionatzen jokuak. Azkenen ordenadorea, baldakizu ze truko indeten ilargi, asmatu, informatikako truko basikoa, ordenadorea itzali, piztu, ez da izema gauza probatu dituten, gero ordenadorea itzali, piztu, eta orduan bat zebilen. Ilargi gauza bat mesedez, ustet hobeto ikusteala, ea zer izun. Oain, ez da beste tamaino hobeto ikusten? Ajuste txiki batzukin ditut, hobe berandu inoiz bino. Bai, baina iazu kaso. Bai, askoz hobeto, hobeto enfokatzeula. Zerbait indet ajuste kontrastea eta aldatuet pixkat, eta esango nuke hobeto ikusteala. Erki. Albert Berriz berriz jarriko dugu. Eta hemen berdin du, hola txikin jarrita, ez da zerrantzen baten, baina bueno.
ba, guztua nago entzat, pozik, barrutik pozik, eta horrek balio. Bueno, lagunok, aurrera beraz. Estainu, ongi etorri estainu, aspaldiko, zemuz bizigea. Miniaturantzat gestu politia. Hola jarriko naiz ez, urrengo miniatura, ilargi egitezkit miniaturak, nik argazki bialtzizkiot, YouTubeko bideotako miniaturak. Atxalseon, estainu, atxalseon. Beno, nundik noa, lagunok, nundik noa. Elevation lobby, ez, elevator lobby. Lobby? Aizue, lobby zer da? Lobby berezea da, ez? Presio talde bat ezela, ez? Hola, negoziante kuadrilla bat, edo zea bat, ez? Esparru bat ezela, gizarteko alor bat ezela presio egiteuna, ez? Zetik elevator lobby? Nundi dator lobby itzaba? Paternoster engine room, horren ginean. Vale, fluid overflow, vale. Hemendik bagoaz, hemen ez da beste hondik. Pixu hontan bosgarrenen gare. Orduan ze, batxugi baiak o ez? Batxugu balak o ez? Balak gutxitugu. Jargi, gutxi. Gutxi, bai. Hala. Onar dezagun, bala gutxi hauzkeu, eta horrekin moldatu berra dago. Bale, hemen buzoia do, eta buzoi hortako giltza lortu behar genuke, baina, interesantea da, oain, beste Paternoster igogailu hori martxan jarri deula, orduan, joan berde hori daun lekura, ia ze nobedade kartzeitun. Lobby vestibulo da, ados. Baina beste lobby, zetik erabiltza dugu lobby hitza beste esan nahi horrekin. Vale, hemen egon da gaude eta... Vale, por cierto, gaur hobeto dabil jokua, Ja aldatu berrekok, streama kalidade gutxi gone ematen naiz, baina jokua hobeto dabil. Euskalo gizona. Vale, hemen iskinen da aurra segiko dugu, jak, gozo. Ederra, bat bikoa. Hor cleaning room bat dago, baina etzego interesatzen. Goazen elevator aldea. Hitzak bi esan nahi ditulako, bale. Etzan nahi komplikatua. Jak! Epa. Bueno. Ze pasau da? Osea, eta pixu galen atatzen naiz? Posible alda. Zeatik martxan dota pixu galen atatzen naiz? Nola ulertzea hori? Ni hemen bizitza jokatzen nahi naiz? Alperrik? Mesedez, Ibaioz etor dadila, Esplikazioak ematea, ze pasatzea hor? Ui, hemen egon ginen. Baina berez jotxe dikeu. Hau zazpigarren pixua dela suposatzet. Eta hemen ze, Achtung eta go up eta go down. Bale, oain bai, oain 8garren agatxigea. Oain, zetik 8garren atatzea beti. Igual azkenengo, beia azkenengo pixua dalako, osea, 6garrenetik 8garrenea funtzionatze horrek. Hala esango nuke. Epa, zer da hau lagunok. Hostia, hemen bi daude, kontuz. Konportaren biradera, guazen! Hori oso material importantea. Epa. Ze esate jazue? Ama, what the fuck? Hoizatik, inbokatu dezagun Ibaioz signalizeko ahal guztiduna. Bale, pentsatze dute, what the fuck, esan dezula beste igogailu horrek etzulako zerritan, ez? Leku galen atatzen itzalako. Bai, nire konklusioa da, 6garrenetik 8garrenea zijoala, orduan 6garrenen gora inai bali manon, bertan atatzen zitzen berriz, eta 8garrenen bera inai manon, bai. Osea, inmertzan, hori, 6tik 7, 7 8 edo
bestela hor gehatzen itzen, ustetola dala. Replikaren aifamena, FKLR. Führungskomando Latenheit replika Falke. Operazio komandoak kontrolatzeko replika unitatea belatza. Mota 6. belaunaldiko goi teknologiako bioresonantzia komando unitatea. Gorputz egitura biomekanikoa. Polietilenozko oskola eta balen kontrako xafladun armadura. Garaiera 250 zentimetro galanta, 2 metro terdi. Hauek dira, aurkitzen ditugun replika mota desberdinak. Ekaitza, ongi etorri ekaitza, zemuz geha. Hoxe, 6. belaunaldiko goi teknologiako bioresonantzia komando unitatea. Hori da, replika mota desberdinak deskribatzen nahi zezkigu. Epa, hor sorpresatxo dator lurrazpitik. Oain, zahata honekin irakurri behar. Ondo posta nahi zekaitza nire bai. Deskribatzen nahi zezkigu replika mota diferentek. Protector Fugus komandoen komandantea. Indar armatuen burua, Falke unitate boteretsua, bioresonantzia prototipo duna. Bere hitza ez da inoiz auzitan jarri behar, bale, hauek buruzagitxok dira. Falke unitatea ez baita protektoren komandante gutxa. Ia izaki jainkotiarra zea, hoxe. Idea hau bere garaiera handiko gorpuzkerarekin eta gure nazioko liderrekiko iraultzaile handia eta bere alaba duen antzarekin nabarmentzen da. Ostia, asko gustatzen zait nazioko liderra iraultzaile handia izatea eta bere alaba hitz larriz. Deitu gehiago hemendik aurrea iraultzaile handia. Kaixo, Tasio, iraultzaile handia. Kasi jainkotiarra da. Beste espezie hau. Zeotea orduan iraultzaile handia, jainkoa hori da, ez? Berekin dakarren bioresonantzia modulo prototipoak laguntzen dio. Ez soilik gogo, ahulagoen borondatea moldatzen, eta haren intentzioak eta emozioak antzematen. Baita urrunetik objektuak maneiatzen ere. Ze, urrunetik? Ze, tipo nola da? Boitu itezula pentsamendukin? Telekinesis, zan hori? O asmo bindut. Nik alaba dituko dizut. Tasio zudupe iraultzaile gaundia. Venga. Oain kontuz, hor sorpresa txatorria. Ostia, bi gainea, Vale. Ostia, hemen dago iraultzaile handia, ez. Ez du zait izena. Oain deskriapena irakurri dugun zean mota hori. Olako bat izango, seguro. Konpuntza esprai hartu dugu. Hau zer da? Falkeren egunerokoa. Falke da. Ez dakit zenbat denbora gehiagoz eutxiko diodan. Ez dut bilakatu nahi zena moduan bizitzen jarraitu nahi. Atariaren bestaldeko begigorriak erakutsi zidan. Ez, ukitu ninduen, pozoitu ninduen. Nire gogoa kutsatua izan dela iruditzen zait, orbandua, beste pertsona baten oroitzapenekin. Dagoeneko ez naiz ni erabat, baina oraindik ez naiz erabat beste norbait bihurtu ere. Hemen nago trabaturik, bera eta nire artean, erdi eratutako amets eta oroitzapenak nire gogora sartu nahian dabiltzala. Nire ekintza guztiak zikinduz. Nor da bera, nor da neska ilezuri ura, zergatik ikusi nahi dut berriro, zergatik maratarikatu oten hau ala, enamoratu intzea Falke. Munizio hartu duzu. Vale. Asuntua da, eta sendatu merko nuke bazpareze hor, tripai heldutan metuk kakalarri auketela, fijatzea bazate. Eta senda, bueno, ez dakit, sendatu ez. Hola xeustu balima daure, zeta arazo hondik ikusten.
Gero norbaitek ze bat ingoit, sortu bat ingoit, olako txorradak esateatik, baina. Gaundia jarri dut, atztxitxa madarikatuak. Xoxotu zaigu sako. Xozotu, xoxotu. Aizue, kontua da hemen replika batzuk. Replika bada Falke hori eta gure bai. Gure personajere replika bada. Eta replikan arten gaixotasun muko bat sartua eta replikak gaiztotu india eta zombi muko batzu bihurtuia. Hortaz kontuatuko zinaten honezkeo, baina berez aurkitzitugun gaizto hoiek, ze gaizto ondina ni naiz, hori onartu berrauket. Gaizto hoiek berez langile batzuk zian, meategi hortako langile replika esplotau batzuk zian, eta beste gabe, oin, pixkate oldarkor jarri dira, baina nik uste hori, holako zerbait dela, gaixotasun bat, behin sistema iragiteion zoze sartua hor, eta horregatik gero hiltzeia eta berpiztu iteia baita, eta hor mogida hori dago. Betiko Resident Evil histori tipikoa ez, baina kasuntan replikante batzukin. Eta gu bilatzen aikea gestalt bat, hau da benetako gizaki bat, original bat, isa zan, ja, ez dizena, baina hasieran azaldu zen, bere bila eginela, da, supuestamente gure berdina, ze gu bere replika bat gea. Eta gero ikusi genuen beste personaje bat, eta igual hori izan isa, eta da gestalt bat, beste gestalt batzun bila idana, uste eta nahi arreba batzun bila idala. Eski historietaz pixka gehiago onteatzen haitu nahi, ze, karo, zuzeneko dala eta buruko mozkeri dela, enaiz enteatzen. Goazen Falkekin itzeitea. Itzegin edo. Itzegin edo. Zer dauk hor, bomba bat, gerria hilo duta? Zer da hori? Kutsa astun bat, ontz baten itxurakoa. Goian zulo txikiak ditu, bozgorailu edo mikrofono bat diruditela. Osa, grabatzen nahi da gaina, edo beste gabe regetoia jartzeu atxaldetan. Ze? Hoixe, besteik ez? Hori izan dana? Ostia, irrati frekuentzia sartzea lehen baiot, reggaeto pixkatz jarriko zaio. Ibaios, zure zein genden, Ibaios, zure beharra dago hemen. Press Gestalt to play, doble mauler. Ongi etorri, Ibaios eta doble mauler. Haze poza, zuek hemen ikustea. Eta ni pentsau dut, Ibaios, hemen altaboz edo mikro bat daukela, inbokatu intzaitugu Ibaios, bai, aspalditik aigea zuri deika. Pentsau dut, altaboz edo mikro bat balin bada hori, nik reggaetoi pixka sartza bion nire irrati frekuentzitik entzuningo gala hortik, ozo ze pasauko gala. Bizkorra naiz, Jaja. Bale, bain frekuentzia aldatza balin badeu, ja, baina... Zoze dago, frekuentzia honetan. Sintonizatzen. Hei, berriro trabatuta? Beti. Hei, sendatu. Ara, Ibaios ja sendatzeko esaten. Iepe Ibaios eus. Hau paztainu, kaixo danok danoi. Venga, esan kaixo danok danoi. Hasi. Bale, sendatengo naiz. Nik Ibaiosen esanak beti ditut. Konpontze adabakia. Ez dakit zein dan... Neure txikian, hau da txikiana, ez? Hauek fuerte godia. Hoi nola nahiko min txikia dauketen, Jak, bai hor tripa hildu tenen kakalarekin bezala. Iepe Ibaios, hau paztaino... Ibaios tasiok esan du kakalarria jasan dezakela. Bai, lentxe gori komentatu dut, hola zen, baina... Etziala molestatzen, baina... Konpontzea adabakiak ez du berehala konpontzen espraiak, bai. Teistin guru pixka bat behar dut.
Ez bari, zion tripai eusten bezala zion mina hartuta bezala eta kakalarrikin zeula ematezun. Esan dut, bueno, ze konpontzea daki bat sartuko jot, edo, ni uste gola ondo nahola. Hoxe zen. Aguanta honezakela kakalarria. Nik uste frekuentzia asuntokin enaizela ez erriten nahi, ez? Onartu merkoet. Intentzioa etzan txarra, baina uste momentu zau alde bat utzi behar daula, historia hau. Ez dakit irrati itzaltzen. Vale. Hau irakurri deu. Guazen. Ostia, guazen noa. Hemendik atea leike? Beharko, ez? Bueno, bai, torri gan lekutik, txarren ere. Ostia, kontuz, Hemen jendea saldu alen, ez? Vale, Falke, lo otro... Nan datoz. Joder, ez deu pakeik, Testuri. Epa. Mina! Bueno, ez dakit minak dan. Hori ustez zirilikoz daola. Edo ez? Ez, igual ez. Replikaren aipamena, MNHR. Mina, ez zen zirilikoz. Minen barbeit. Nuklear. Mehatze eta Sau bulla. Bulla. Niki mina! Aztuta dukat, baina frekuentzia bada ere. Jakin beharko duzu zein. Vale. Ez duzu nahiko suertez asmatzea, horrela ez dauka graziarik. Ja, claro. Hori dokumentu batzutan edo eskurritu beharko dugu. Lehengo munstroa, astelenekoa. Ez, zirilikoz ez dago olako N-erik. H da N zirilikoz. Ja, egi da. Bai. Asteleneko munstroa zer? Vale. Mina dala asteleneko munstroa. Vale. Ez que nahaztu nahiz, munstro hori azaltzezanen bai jartzezula mina zirilikoz. Okerrez balin manau. Baina, karo, beste letra batzuk zian. Hori da, mina bat zen. Hori da. Mota, hirugarren belaunaldiko espezialista industriala. Biomekanikoa, segurtasun altuko xafladun armadura serboxel sendotuarekin, 2 metro eta 60 zentimetro, mina Argentinan Andoba Bermion. Zama astuna, makineria astuna eta ingurune arriskutsuak lanaren parte direnean ez dago MNHR unitatei itzale egingo dien modelorik. Segurtasun altuko armadura mekaniko duen gorputzari esker. Bai, baina egurra eman genion, Naizta armadura ikearri hori duki. Erradiazio maila hilgarrietan ere, edo presio suntsitzailepean, ala nola zero gravitatean, izaera lasaia mantendu eta talde lan eredugarria egiten dute. Gorputz handikoteak kontrakoa pentsatzera eman, bai bazaitzake ere, barruan hirugarren belaunaldiko burmuin erakuntza estandarra dauka. Mantentze lanak eta interkonexio soziala beste edozein replika modelorekin bezain errazak bihurtuz. Bai, baina ne kontrako burruka etzan hain erraza bihurtu beretzat. Kontuan hartu, MNHR-ren eredu neuronala ez dela borrokarako egokia. Borrokazko erabilerarako sapr aldaera erabili beharko litzateke. Gorputz egitura berean borrokarako prestaturiko pertsonalitatea darabilena. Informazio gehiagorako ikusi Sessuar Antipanzer Replika Schnapper. Vale. Bere eredu neuronala etzan egokia borrokarako. Horratik eman genion pasara igual. Urruna aurkitza dunen ja borrokazko erabilerako aldaera izango, eta orduan ja komerik. Me caben Dios. Despistau binez pixkat. Epa. Konpondu berko dugu berri zen. Komerik honekin. Zendatu emerko nuke. Zela ibai seguranko batakoit. Vale, ja sasoi bikainen gaude.
Bueno, zer da hau? Por cierto, Ibaios. Beno, ibili zara Paternosterrean. Bai, hori da. Bai, ibili naiz. Eta gauzatxoak lortu ditut. Gauzatxoa, konportaren biradera. Hau dauket. Gindax biradera altzairuzko konportentzat. Hau, bakitz nun erabili behar dan. Ustez zazpigarren solairuan dela, eno seguro, kaso zigarrenen. Eta horrea gero jongo ga, pixu hau, solairu hau pixkate... Epa, solairu hau pixkat esploratu ondoren, esaten nun. Bueno. Heimat, nazioaren gobernu berriaren etxea. Entzun dut bertan gasezko eraztun erraldoien zeruko ikuspegia zoragarria dela. Vale. Leng, hemen dago S23 Sierpinski. Vale, hor gaudegu, Kitez. Basamortu gorria. Ontzidi imperialak ezingo du askoz gehiago iraun eta laster askatuko da. Dio. Bineta, gerrak zuntxituriko ozeanozko mundua. Begiak izten ditudanean itxasoren soinu entzun dezaket. Buian, jauregi imperialaren etxea, odei pozoitsuen gainean flotatzen. Eta hau eguzkia. Planetario bat, une honetan biztanleak dituzten eguzki sistemako munduen posizio erlatiboak erakutsiz. Bueno, bai, hau ez da ezer orduan. Osea da. Ja, baina zete duke planeta handi bat hor erdin. Planetario bat, une honetan biztanleak dituzten eguzki sistemako munduen posizio erlatiboak erakutsiz. Hori da, hemengo maketa hau, ez? Baina, ez dakit. Eguzki izango da, izarra, Rot Front. Hemen arraipena, posterak ikusi dituzu planetenak. Bueno, ibiliz, bai. Bai. Hemen dikan bide gai ozto. Linterna falta hemen ibiltzeko. Pentsatzela izter lortuko daula. Ala. Itxoiten bioiek. Eta hemen. Itxita dago, liburutegiko giltza behar du. Vale, eta giltza hori ez daukeu, momentuz... Bueno, bioiek horri itxoiten dara, baina pasai merko dut ikusteko zer da ongela hortan. Vale, biate daude. Hemengo sartzea pixkat arriskatu da, Vale, atzeko atea jongo naiz. Jak. Ufa. A ber, hemen nun gaude. North Hallway. Flood overflow. Ufa. Vale, utzi jado. Kontuz. Ufa. Ze, bultza bezala indiot, ez? Neko bizkor bilena ez da minik hartu. Hau zer da, mai gainean linterna modulua dago, bai, lagunok. Linterna modulua, txak. Ekipatu. Ta piztu. Boh, ze ondo. Eskopetak hartu, bai, mesedez. Itxite dago, arranoren giltza behar du. Adler, bale, replikaren aipamena. Adler. Adler rauzea da. A ber, Adler hau okerez banao, mehatze instalazioetako buruzagia bezala da. Eta horrek bota gintun berra. Osea, tipoa pixkat zerria da, bai. Kabroizikina. Administrazio datuen prozesamendu eta logistikarako replika. Arranoa. Mota,
Bosgarren belaunaldiko goi mailako komandoen espezialista. Gorputz egitura biomekanikoa, polietilenozko oskola eta titaniozko ezurdura. 1,75. Osagai garrantzitsuena administratzaile unitatea da. Instalazio oso bateko administrazio egitekoak kudeatu eta gainbegiratu ditzake. Gainontzeko operazio komando unitateak libre utziz, protektor unitateak zuzenean kontrolatzeko. Adlerra, Falke unitateren zuzeneko kide gisa lan egiteko diseinaturik dago. Bere laguntzaile gisa zerbitzatuz egin beharreko izapide eta kalkuluetan. Ez dakiko hau gaiztotu indan edo berez gaiztotuta zen. Osea, berez gaiztoa zen. Zergatik galdetzen duten ea bala jaso nahi ditugun beti da baietz. Bai, baina beti hola ditu. Tira, lekua behar da horretarako ere. 2 estrategia daude eta bat koldarrena da. Serio, balek ere tokiak entzen dute? Bai, egi da, bai. Karo, batzutan ez daukezulekoik. Eta, hemen ze? Arranoren giltza behar dela, baietz bat, asio. Vale, oin... bai, eta linternak ere bai. Ja, eske, danak lekua, la hostia. Survival horror hostia hauek. Ai. Vale, egia hemen zer daun. Kolibri giltza, vale. Jak, gerarte... Jak, iskin... Jaka... Jode, bizkor nabil, bizkor nabil. Vale, hemen zer do, sortzigaren pixua... Hemen ez duze berda. Mehatzulora sartzeko igogailua da. Igogailua hori deitzeko administratzailearen giltza behar dut. Bale. Bai, nik uste fase guzti honen bukaera. Bai. Iritu zaitatea jodiela, baina ez dut uste. Fase guzti honen bukaera hor datorrela esango nuke. Zer diozuela honok? Marranoaren giltza. Konfigurazioan aldatu daiteke linternarena, jendea asko kexatu zelako. Nik nahiago horrela, estresanteagoa da, baina survival joko bat da azkenean. Ezkerrak ez dakitela ateak irekitzen. Ja, hori da, bai, joder. Resident Evileko zombiek ikusi zuten, ezta? Ikasi zuten, ezta? Bueno, Resident Evil batzutan behintzat, bai? Zarretan ez dut uste, baina. Eskerrak. Hala, Mateu. Vale, aurrea lagunok, aurrea. Uzkeu gauzak esploratzeko. Batetik beste konporta hori lortu deu, gero linterna bukeu pareat gela ilun eta gajuteko, hemen baukeu nora jun. Guntuz. Eman indit. Jas. Enon etorri behar gaina. Bueno, eman indit baina ez dut minik eman, ez dut nahi zei tripa heltzen. Vale, oain azkar. Azkartazio, azkar. Hemen berriz azkar. Honea jun algea. Bale, kolibri giltza bertzala, baietz. Beraz, nun gabiltza, nora goaz. Bale, nik uste utzietela gela bat hemen ingoron iluna. Hau zan, ez? Epa. Me caben dios. Bale, honea armakin etorri behar da esan behar nuen, baina... Ezkutua dauken oitako bat dao. Grazia hondik eta ez duna. Baina jo nimerko dugu, Armatu ingo naiz azteko.
Zein da bilor. Hostia, zenba dia, hogei? Caben dios. Zekelako gaikarria. Ja, seguru zerbait daola. Seguru fondon zerbait interesante daola. Joder. Ja, min hartu deu. Zuk nahi baino gehiago dira. Alaxe dia ba. Mintzatea pare bat akatzeituten. Joder, bat egin diot bat tiro bastante ona, Bale, hori akatu dugu. Epa, zer da hau, Jaun Andreok. Ufa. Zemat zate mekaben dios. Bai, eta azkar guazen. Bai, hartu eta erabili. Joder. Ze gaizki... Lurreko akatu, ostia bai, denboa izango banu. Olako gauztako. Ostra, igual honekin akatu behar deuzea. Igual honekin akatu behar deu... Zea, haundia. Eskutu duna. Ostia, oin ilinpetan, no. Bueno, bai igual hobeto, Bueno, ez egia esan ez. Ez behiek ez dianteatzen hor nahola, baina... Linternak entzen duzun unean, ezin duzu aterik ireki. Ireki bai, ez? Ate ireki bai, baina ezin dutena... Ostia. Replika zikoina. Beste replika kase bat. Bi berrogei neurtzeu, zikoina da, venga. Oin ez da momentu irakurtzen azteko. Ostia. Kakazarra. Akatu behar nagoe. Ze ez dago beste ezerkela hontan, ez? Osa, inbesteko movida, spray bat hartzeko eta gero erabiltzeko. Kakazarra. Ostia, ez dauketela sendaga irigia, eta erdil da nahola. Marronazo, Ostia, tonto nahi dut gela hortan, Kriston tonto nahi dut gela hortan, adriliten nahi zen, aspaldin ez dut gorde, bueno, ez dut gorde sesio guztin. Ufa. Ate hori justu bai. Imaginatu eszena real bat, monstruak zuakatu nahian, eta itxaron eskuliburu hau irakurri behar dut. Ze, ate hori irekileikela esatea zu? No jodas. Irekileike ate hori? Ostia, hemen ez da azaltzen ate hori. Osea, hemengo... hori da. Nola? Ate horretan argia zegoen. Ez ara irakurtzen ari den pertsona bat. Bai, baina, jute alemana izorria akatu ingo nagoe. Orduan, burun hartze deu, 8. pixun. 8. solairun utzi deu hor ate hori, bale? Eta... Ostia, txoin, Ostia, nahiz joan flood overflowea nahiz joan. Bueno, oaina nahiz hasiko. Guazen gora. Ze erdil dana, gordetzea jomeron minimo. Bale, nunda gordetzekoa. 7. pixun ez da gordetzekoik? Ostia, 6. venga. Kontuz. Ze hostia, gordetzeko... Ostia, igual base hone. Hala, 7. Venga. Más. 5. Bosgarrenen fijo, baina beste mate bat zeon, ez? 6. egon berdula, hostia, no jodas. Hau zen barrena, 7. Vale, hemen igual ez. Osea, gordetzeko azaldu itea mapan, hori ireki da. Ufa.
Eriotza arrisku nabarmena. Nabarmena, eta zio. Mendiketzan. Eta bosgarren egin jogun berko dugu. No jodas. Baitu, honen zehuk eguen. Ostia, ez horren da ganden. Vale. Zemarrenen gaude, ostia, 6garrenen. Baina, bosgarren egotzeko paternosterrakin ezin da. LBTR, egia da, beti izate jazu. Bueno, ez, Ibaiusek esateit. Ibaiusek esateit da, bain doble mobilorrek. Vale, hor da gordetzekoa, bosgarrenen. Eta laugarrenen, bai, igual horretik naztu naiz. Vale, bazen bosgarren pixura. Nundik? Hemendik. Eskailetatik. Bai, arrazoi. Itxura kaskarrean doa, eta zio. Zer du dugu? Zortzik eta hogei. Bai, gorde mesez. Pena da, tonto nahiten ebile naizela, baina hainbeste aurrerapen egin da. Gorde berra zen. Bale, spraitxo bat, eskerrik asko. Hemen zehose kentzeko, zorabiatzailea. Zerbait kendu berko bat, danak inezen dugu bili. Leku pixkaten behar da. Injektorea, terrentizkoa, eskopeta... Vale, momentu zondo. Eta... Oin sendaten goga. Sendatu eta gorde behar nuen igual. Oso ondo. Injekzia daukazu, sendatzeko zona... Bai, egia da, injekzia ez dut kaso egiten. Egia da. Artengo dugu bain, bazpare. Autoinjektorea. Osasuna neurri handi batean berrez hartzen du berehala. Mugitu bitartean ere erabil daiteke. Vale. 3 auzke gaina. 3. Ondo. Orain linterna daukazu ekipatuta, baina ekipatzen baduzu automatikoki salbatzen zaitu. Ole, hori ona, oso ona. Vale, gauzatxo gauzkeu iteko. Hemen, ezpixun, solairontan ez. Vale, solairontan ez. Urrengo solairon bai. Ze lortu dugu beste konporta hori. Konportate. Hau lortu dugu, beraz, oain. Bazan, nik esango nuke solairu ontan zala. Ez, igual ez, etorri gata ez dugu ikusi. Ontzaren giltza. Giltza asko berri hemen, Hemen zer dago? Urrengo solera izangoa. Hemen ate bat daukazu ikusi gabe grisez. Cleaning room hortan. Ostia, karo, urduri jartzen naiz jende asko dabilelako gela hortan. Eta orduan komerik etortzea. Hala, kolpea.
Joder. Gastatu dugu balak, osasuna, eta... dana. Autoinjektore gehiago ezin dituzu eraman. La hostia. Nan. Bale, gela berri bat. Armazorroa. Ostia, armazorroa oso. Jo, ez dauket lekuik ezertako, ostia. Munizioa... hoi zer da bestia? Eskopeta kartutxoak hartu, bai. Hau zea da. Bai, tiroa praktikatzen hasiko gea. Uixi bakarri falta gendun. Zitalis. Zelo. Haupa zitalko. Zelo, zinta itxasgarri hartzeko lekuik. Ez ez dago ezertako lekuik. Bueno, konpontzea dagoki bat gazatu erko dugu. Hori, bai ez da? Bai. Eta orduan hartu daik, hau. Posta, ez zertako izangoa. Hemen zagartzeko, a ber. Laro lau, goita bat ze. Hau apuntatu mirko nuke. Ez da. Eiztaria, Storch Steven, tankea. Bale, ze nahi dezue, nik hobetzea? Erregistro hauek hobetzea? Hori da helburua? Ez da, behar balak tontakeri hontan gastatzen, Zitalko, Ibaioz, hasiko naiz balak tontakeri hontan gastatzen edo ez? Zitalko, ongietorri, haupa dan hori, haupa zuri. Agian premio emango dizute ondo egiten baduzu tiro. Zure partida da. Zena bala uzket. Zero. Ezin da, ez dago balaik. Bai ama. Eta garrantzitsua da edo ez, Ibaioz? Hori galdetu izau. Ez du garrantzitsua ematen da, bueno, ez duket balai, beraz ez dago diskusiek. Bain kontuz, No. Arazoak, gela hontan. Jode. Labankada bat sartu ez ditua pasaran. Ostia, beti minbera gaude, Ez duzu konpontzea daki hartzeko lekurik. Kakainak horrez. Ostia. Bueno, giltzarrapo txiki batekin giltzatua. Ostia. Horre revolverra hongo igual. Zeloa igual kombinatu imerkoa zeo zerrekin. Ondigan ez dakit zerrekin. Jak, sendatuta. Bala gastatzea ez da garrantzitsua. Nik ez nuke egingo. Eta armazorroa zertarako da. Gainera tasio punterio hona dauka, ezta? Bai, hoxe. Arma hon badauka barruan, irekitzea lortzen baduzu. Etxaiek ala diote, Ibaioz. Ostras. Banan. Eman, jaso dugu gaine. Kolpea. Ai ama. Berriz kolpaturik. Baina ondo, no? Ondo, no, ez dut minik eman. Mateunez. Ai. Hemen bideik badago? Ez. Hemen hau irakurri gendun? Bai. Bai, ez da. Guazen azkar. Me cago en Dios, beste kolpea bat. Hostia, Zaplak merke aldin. Konmina botu. Ostras. Ararrak dira lurpetik ateratzen diren nazkarri horiek. A ber, nungin doa zen. Beste... Rolling Shooter Gate, hori da iriki berretena oain dauketen tramanko lurreken. Gelau lasaia da? Bai, gelau segurua da.
Hau, hilda dau. Esnatuko alako baten. Erabili dugu, biradera. Hau plazerra. Gela seguru bat, ontzaren giltza. Bai, lagunok. Bai, lagunok. Txalo. Bejon daidala. Eule gugea, eule bat okoraz bana replika harin unibertsal soila, ontza, laguarren belaunaldiko, kostu baxuko erabilera orokorrekoa. Osea, merkexurreko biomekaniko bat gea, polietilenozko eskola, bat 75. Eusan nazioko biztanleria aktiboaren oinarria dira. Peoi utxa gera. Ez, Elster. Ostia, gu ez geha eule. Vale. Langile unitate dotore hauek etxeko ataza ugaritarako aproposak dira, garbiketa sukaldaritza edo sendagaitza eta bulegoko lan arruntak esaterako. Euleak biziki lagunkoiak dira eta ondo konpontzen dira bai egin artean eta baita beste replika modelo gehienekin ere. Baina ez denekin. Borrokarako egokiak ez diren arren, haien gorputz egitura arinak aukera paregabe bihurtzen ditu baliabide mugatuko urruneko instalazioetarako. Vale. Zer hartu, zer utzi. Eskopetak hartutxo dauzkeu eta pistolanak edo pistola utziko dut eskopeta hartuko dugu. Eta eskopeta. Ostia. Kartutxok, ontzaren giltza, zinta itxasgarrian momentu zutzingo deu, armazorroare bai, ez dakeu... Vale. Mendikan ez dakeu nola ireki. Autoinjektore baukeu, bueno, bi... Vale. Zer erabiltzen duzu itzulpenak egiteko, Ibaios? Burupa. Zer? Eluiar eta teklatu ba. Bai. Bueno. Ba, aurrera, launok, aurrera. Hau ireki deu, bale, ontzaren giltza, solairu bat gorago erabili bertzen okorez banago, ez? Ja, ez dakit, seguro. Zu guatzezea, Ibaioz, ontzaren giltzan erabiltzeko hori nundon? Zitalko, hold my beer. Eutxik garagardoa baina, bala. Itzulpenak itea. Itzultzaile neuronala goes brrrr. Noizbait itzultzaile neuronala erabiliko dut. Oraingoz ez. Ontzarena orain dela gutxi ikusi duzu. Bai. Goiko solairu bat gorago, ez? Ibaios? Ez izan zitala, Ibaios. Solairu bat gorago, ez? Piano room. Piano bat zeundu nahi zenterau? Bello, piano hor dago. Piano de kola hori zapatoto. Itxatx piano bat. Nola jo jakin nahiko nuke. Nola estalkiak endu aurrena? Uste dut baietz. Vale, solairu bat gora. Bezazpitik beseira, beraz erabiliko dugu paternosterra. Paternosterrean barrena. Vale, ontzaren giltza behartzan... Non baiten, baina... Arar dorm, akaso hor da. Oen azkarre, kolpeik ez du jaso behar, Ole! Me cago en Dios, me cago en Dios. Ezkerrak ez genuen kolpeik jaso behar. Igual, karo, tiro karea ziberko ez? Momentun baten. Jas. Hala, injektore bat, venga. Ze hostia, injektore bat hartu eta guendikan... Hola? Hostia, beste bat, venga... Igual ez da hartu. Desekipatu inda, tonto naiz.
Guaze. Akatu inberko ditut nazkagarri hauek, Es! Me cago en Dios! Luze gaizkin abilen, me cago en Dios. Ekipatu egin duzu ez erabili. Toain kakazarrara indat. Ostia. Joder. Bauko beste tonto sorta. Ostia. Me cago en Dios poste zikin horiek. Ostia. Ufa, Ufa. Me cago en Dios bakoitzeko euro bat. Kaben di oro. Ekipatzen baduzu ez zaitu sendatzen, baina hiltzera zoazenean berpizten zaitu. Zutabeak dira etxaegi zailenak nonbait. Hala da. Eta, hostia, bai, nun otezan giltza... giltza hementzan giltza. Ontzaren giltzara bili duzu, guazen. Gela lasai bat. Logela, litera batzuk dira, zer da hori? Ez, flipa bindatez. Ez dut ondo identifikatzen erdiko gauza hori zer den. Ezin dira hil. Eulen lieder. Bueno. Hautsitako musika kasete hartu, bai, eta zerrekin konponduko deu? Bakigu zerrekin konponduko deun. Bozgorailuan labana bat sartuta, ostia. Zaitu pixka gauzak, ez? Argita garbi zinta itxaskorrakin konponduko dugu. Literak dira literalki. Bale, ondo ikusi atordan. Literalki literak dira ontzaren abestia, baina kutxan utzi duzu zeloa. Bai, goatzen naiz. Eta kutxa... kutxa etzen soleiru hontan. Beste buelta bat eman berdeu lerdoien ondotik. Etzan solairu hontan? Bat gorago zen? Joder, baina posgarrenen bazean bestelare? De dio. Zesatezu, Zintaren agoratzen duzu antikopia tapatzeko eta deuleman lergaltzeko PlayStation ekaitza, nik ustete kasetak, ertzetako zulotxoak, kasetetan, hor dauzkat kasetak eakusteko, baina ez dut deako. Bai, kasetetan, kaset originala balimazen euken, zuloa zeuken. Eta zulo hori tapatzea limazen zelokin, ja kopia huintzeiken gainetik. Baina, ekaitza, doble moler gaztea da, oso gaztea da. Baina, akaso jakingo zuen, Ze zaharra nahi zen, bai. Ez doble moler gaztea da, baina, akaso hori jakingo zuen. Nundin noagoaz? Hemen. Zinta hartu... Hartu zinta tasio. Ez despistatu. Despiste errezekoa naiz, dakizun bezala. Beraz, despistatu kombinatu. Kasetekin. Jak. Bale, gordengo deu, bitarten. Ez nekien kaseteak antikopia zutenik ere. Beitu ze gaztea dan doble moler. Guaz berriz kasetan gela horta. Espero du sustoi gabe iristea. Bai, hemen ez dago olako asuntoik, ez? Bai, music player. Hemen zozo deskurrituko dugu. Hala.
Ostia. Labanak endu. No jodas, oinze. Ai. Double Mailer, etzen antikopia zulo bat baizik. Mekanikoki saiatzen zen horretan makiltxo bat sartzen. Teknologia punta. Baina, bueno, bazan antikopia, ez? Nolabait? Bere sistema horrekin. Ez dago eskulubururik. Bueno, antikopia, karo, ez antikopia ez. Zuk berdin kopia uzen eiken zinta hori beste batea, baina zinta horren gainetik zerbait idazteko, orduan ja, zeloa jarri bertzen nion, hori ebitatu nahi zuen. Okerrez banago. Eta bain ze, ez dago eskulubururik. Gainean grabatzeko bai. Lehen burua erabiltzen zen gauzak egiteko, orain dena SW konpontzen duela diote. Zer da SW? Zer da SW? Bueno, hemen ze, Ibaioz hitz egintzazu. Osa, zinta entzun benon hemen lasai asko, eta ezin dagoen? Sekristo. Sekristo. Zer da hau? Gehi bat, software. Vale. Star Wars. Dana Star Warsek konpontzen du. Lehen buru erabiltze zen, gauzakiteko, eta guain Star Warsekin dana ina hau. Epa, zora getzaile bat, eskerrik asko. Nonbait azalduko zeizu zer egin. Hola algea. Aurrera edo. Vale, zer neuken niko baina aurre egiteko? Zer dauketo hain lehen ez neukena aurre egiteko? Giltza daia erabiliet? Orduan, zer da asuntoa bain? Iluna zeon gelan batea sartzea? Edo irakurri duzu dagoeneko? Zer irakurri bertzen? Ez dut uste irakurri denik. Baina guazen dokumentutan behiratzea. Konponketa. Modulu logikoa. Ez da hau? Sartu inventario pantailara X. Hautatu konpondu berako objetua. Hau da asuntoa? Hau hasiera da. Azken dokumentuetan. Star ese, lo otro. Epa, hau zertan? Segurtasun teknikari zaindari erreplika, Star. Eskaera zenbakia. Ez dirudi hor dagoenik. Hauek zean planetan zeak. Kitaz. Askatasun egarriz. Falkeren egunerokoan ez bat da. Bueno, guazen solairu bat berago, esplorazio pixkatingo dugu eta hostia, txon. Osa, 8. añora jetxi daike, baina atia ezin zen iriki. Eta ez da tireki baindik, hostia. Nolatan ez da tireki baindik? Daneako ascensoren ibiltzen ditu naiz da. Ui, hemen ginen. Oez, bai. Hemen giltza bat berda, hostia. Ze giltza izango hori, ez daukeu. Bof.
Piano room. Bueno, esan lehike gora jonberrek ez daukeula mo... Hola, esnatu da. Agarra hemen zerbait interesante aurkitzeten, objeton bat. Ez du maten, ez daukago zer. Gordin got bazpare. Hor gris badago, ara? Tontotu algea, nolatan ez ditut ikusten ate grisak. Eskerak ibai ez daun. Ate gris bat... Ba, bertan deu. Aber ez den susto ikartzen hemengo lerdo honekin. Bale, akatu ingot. Zozertako dago da armak. Gertu gotik eman nion. Ostia, eta hu... berda. Zaten un betiko akatzea. Epa. Bai, betiko akatukoet. Ezen arranoaren giltzanera horiek hori zagertzen dira. Bai, egia. Ingo dauna da. Hartu beste petardo hori, zer da. Termitazko bengala. Eta termitazko bengala batekin hau ingo deu sontxitu betirako erabili blot ez zer ingo ez aurrekon erabili nun bat eta alperrik erabili nun Grisa horendik ez du begiratu. But tiroaren soinua oso realista da. Seko. Magia barik. Bai, tiroen soinua ondo dago, egia. Hau esate zenean. Esate zenean, Ibaioz... Bai, garo, horretik genitzen joan, bilduta zeolako batea. Bale, nundi nagoaz. Galdutan abiloen. Stardorm... zein bergen duen. Ilunpetan daun gelan bat edo beste. Baitu, hemen. Nik beko esaten izun, bai arrazoi izu baina. Bai. Ostia, hau behiratu aldeo. Hemen zer dago? Bai, ikusi dugu. Igual hemen... Zoza utzi genuen, Vale. Beraz nagoa zuen, bera. Protektorren bulegoa. Bai, ikusiet. Hori da, Protector Office. Horrea, enitzan jun, sartu nitzan, baina ez neuken linterna. Ostia, eta oen linterna ondo? Ez da guetek ipauta. Jak. Vale, gela ontategia lasai pasago daike. Kontuz hemen. Ez da hortik, baina HD nartzea torri naiz. Hemen beste nazkarri gaukeu. Total, gela honek ez du zertako balio. Beraz, sola utziko dugu. Vale, protektorren bulegoa joan behar dugu. Korrika baten. Akau. Vale, mucho tasio. Ondo, hor fino hili naiz, bingoz. Eta bagoaz. Gela berria. Hala. Hostia, karga. Biola uzket, Ondo aprobetxatu berdia. Vale, ondo. Ikusten dut gela interesante dela, petardo bat sartuko dugu. Uartearen giltza.
Uhartearen giltza. Bai lagunok. Linterrangin erraz ikusten zaituzte egia da. Uhartearen giltza. Kuadrokoa. Kolibria zuzendaritzaren bulegoan. Kolibrietako batek bere burua giltzapetu du. Ze ordu deu, behatzek amar gutxi ondo. 7. solairuko zuzendaritzaren bulegoan. Bera eta bere ilusioak gela barruan eserita ikusi ditut negarrez. Haietako zein da benetakoa. Uste dutango margolan arengatik dela. Gerturatzen nintzen ero, iruditzen zitzaidan nire burua uhartearen irudia ikustera behartzen zuela. Ala, hostia. Sentsazio indartsua zen. Inpresioaz botaka eginarazteko modukoa. Badago transmisio hori neutralizatzeko modurik? Akaso bere kontrolerako seinalaren maiztasuna begiztan atzera elikatzeko moduren bat dago? Bai, goatzen naiz. Gogoratzen frekuentziena, replika mordoa zoratuta, bai. Vale. Nik abisatzi zuet, lagunok, behatzik amapi gutxi dira, gehien ez behatzik eta laur deneola, ni bukatu ingote zuzenekoa. Eta nahi balimo norbaitek hasi, radio zitalkok, buru neukitzako. Munizioa... hemen azalpena, baina beno lortu zenuen hau gabe ere. Bai, nik uste zuk pixkat azaldu zeneala, zuri esker lortu nula. Bineta, hau beste planeta bat izangoa. Gizatariaren sehaska, bineta. Epa, giltza bat. Ehiztariaren giltza. Ez dut lekurik hartzeko. Ehiztariaren giltza. Ta zertako da ehiztariaren giltza? Leku hain daiken zozera bileta hemen. Ez. Ehiztariak armak ditu. Ostia, zer da, beste kaja horren giltza? Kaja hori irikitzeko? Aurkitu duen hori? Eta hor revolverra hangoa barrun, argi eta garbi. Bale, honei petarretoa, jarriko jote igual. Ez bueltatzen merke dugela honta. Ez da buket petardoik eskura. No? Bai. Venga. Izorra adi. Vale. Ordu nin berdeuna da. Leku hain. Vale, piano rumea jun. Ostia, ez goitik izan dut. Beste bat erabili eta leku daukazu. Bai, soña ez da alberri galduko, Ingoetena da piano rumea jun. Gauzak ustu, giltzan bilatorri, berriz piano rumea jun. Kontu zuen. Dios, purtzilla. Ez daukat balaik, ez? Joder, honean unsartu behar mekaben zotz. Guazen azkar. Joder. Hori akaben berdet, nazkante hori. Abian horren mendida. Alare, enaiz osasunez gaizki gero, Tokezilo bat eman dit, oina. Vale, hau fuera. Eskopeta fuera. Munizioa fuera. Hombre, bazo zertu erko dugu, pistola eta balak bare. Musika kasetean momentuz fuera. Gehatzaia uartean giltzakin. Eta hilau slot, baina pistola eta balak hartu erko iteu, klaro. Bauzkat bala normalak, bai? Ui. Ai.
Ekipatu arma, bai, eskerrik asko. Ez da bala gehiago gatu hemen, ez? Pistolanan balak. Ufa. Vale, orduan. Birkargatuta dago. Vale. Ta termitazko bengala hartengo bete, eta hola, erdiko tipo horiak hau bengo dira, izkizton lata ematen nahi da. Ta vale, ta pakea. Ta pake santua. Kontuz, Vale, hemen dago, kontuz. Vale, distantzia dukeu, ondo. Ondo. Ah, hostia, ez, no agua, tasio, no agua, ardil da zeola, joder. Ondo. Termit bat jarriko jo. Ta venga. A funcionar. Gorde? Ez du beldurrik, hostia, da, gorde inbernun. Baina, bueno, bertati bertagoaz, ez? No agindoa zen. Protector... Bai, horreagoaz, protector archiveagoaz. Zuzenean termitarekin hil dezakezu. Horrein giltza hartu. Hostia. Hostia, ekipatu. Vale, hemen jala lasai. Historiaren giltza hartu, horrekin revolverra, lo otro. Vale, eta gero joan behar de uartearen kuadroa, eta horrek beste giltza sartu. Guazen, ondo gabiltz, gozo. Vale, ingo duna hau hartu. Eta armazorroa giltzarrapo batekin itxita. Eta historiaren giltza kombinatu. Jak revolverra. Fuera hau, ez, txun, lasai. Vale, hau fuera eta errevolverra hartuko dugu eta errevolverran balak. Eta zauze gehiago mendik eramateko, importantea dana kaseta hartengo dugu, ez? Ze kristo. Leku gatua, bai. Lekutxo bat gatua. Bueno, kargatze daunen libratukoa. Hauken dugu, zora biatzailea tonto hori. Eta oain ingo duna kargatu dago 6 balakin. Eta beste amai dauzkegu hemen. Ez, zema dauzkegu? Beste 6 izango, ez? Bueno, ez dakit, 10 milimetroko munizioa da. Eta... Guazen aurrea lagunak. Ekipatu. Revolverrakin gozo. Vale, oain, joan behar dugu kuadro zoro horta... Island Painting, handau. Management Office, venga. Ederra. Guazen. Hostia, susto hartu. Ibaioz, aurkari hori bere ezkutuak datorrena nola akatu beharko nuke? Beste kolpek emateko horrekin nola, ze revolverrakin tiro ite gale maiote ezkutuakin gorde ingoa, ez, ezkutuatzen. Ez dakit zitalko hemen presente jarraitzen, baina aurreko baten esan zenean zitalko 280 pen hain izala emititzen, bere izmen nahiko baxuakin, eta gero igo genuen, eta aurreko zuzenekon bere izmen hori igo nulako ja zuk aurre ikusi bezala kaso gertau lehikela, jokoa gerraskau itezun, zehazuzken arazok, rendimendu arazok zuzken. Eta orduan bere izmena berriz jetxiet, eta berriz 280 jarriet, eta guain erki joa. Beste erik gabe. Eider Gorrotxategi, kantaria, ongi etorri.
ez dakit ondo, uste dut eskopetaren lehenengo tiroa botata ezkutua galtzen zuela. Eider Gorrotxategi, ze hauket, zuri bialtzeko proposamen bat. Aurreko kantu bat aitu nun, eta pentsau nun zurekin kolaborazio bat aspaldi daukeu pendiente, eta indeik eula ingelesezko kantu bat zan, bideojoku batekoa, Sayonara Wild Hearts, eta pentsatu nun, zurekin kolaborazio egiteko moduko zala, igual letra euskeratzen genula eta guai gehaule ikela. Beraz, bialduko izut kantua hori guztia zaizun eta ingo dugu. Kristona izango da, ilargi. Bai. Zorabiatzailearekin uste dut ez duela arazorik ematen. Ostia, aprobatu horkot. Baina, hain momentuz eskibatu inberko dugu. Noa goaz, burun garbi hartu noa goazen. Bialduko izut proposamena Eider. Ia guztia zaizun kantua, eta beste gauza bat ingo dugu. Bion guztoko zerbait topatzea da, eta goazen bidali eta hitz egingo dugu. Hoi da. Bai, ni normalen ni egiten duen. Beltzingok. Zer zauzie berbetan? Zitalko. Gauza difende dauzkat esateko bat. Ni bakizu musiko naizela eta Eider Gorrotxategikin kolaborazio bat inber dugu. Beak kantatzeulako eta aspaldi daukeu, hori pendiente. Bestea. Ez dakit entzun dezun, baina rendimentuakin arazo izan itun. Igonun bere izmena, ez da izan magarren nun, 1080 o pixka flipa goi nun igual. Streaman bere izmena, igonun, eta orduan ja ordenadore getzun ematen. Ikuste zen jokua zijoala kosta eta orduan berriz lerun dela berea jetxiet eta ondo dabil. Eta pakea. Hori, izubo taldean jarriko duzu ez da? Noski. Ez dakit jantzat nik Telegram kanal bauket, izubo lur planetan, eta nik eta nire inguruko musikarik iteiten gauzakoa hor jartzeiteu. Beti. Eta, baitare gamelu eta holako gauzak. 720 ere ezin du? Ez dut probatu 720ekin, baina esango nuke ez, hemen holare, 480en gaudelare, kontuatza balimazea, aurkari asko ateatzeanen, pixkate esango nuke FPS jetxite jala. Ez dakit jokuan efektua dan, o ordenadorek ezin dula. Baina ni bazpare hola lasai egono. Joku hau izan da gaina, ez du bereizmenik eragarrezkoik ez du behar, nire iritziz. Isildu nadin eta guazen zehara. Guazen beste gela horta, joder. Latta ematen hasten naiz, da naiz gehatzen. Guazen... Bai, erabili giltza. Uarteren giltza erabili noski. Ze galdera da hori? Signalis? Zitalis. Tallerreko giltza hartu. Ze taller? Ze taller, Ibaioz? Ez daukat burun tallerrek. Tallerreko giltza. Ze tallerra. Ze tallerra. Zitalko. Kaixo. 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 Ostia, Ze taller. Lan apur bat egin beharko duzu. Venga tallerera. Nola da taller inglesez? Cleaning, repair gay. Ez, bay, repair bay. Ostia, ze bere izmen dago, ez da trairako. Day, repair day. Eguna? Euskarazko itzulpena azaltzen da ezkerrean behean. Nun. Bai, ostia, Jesus. Konponketa gunea. Hori izango talerra, ez? Ez dakit talerra non dagoen orain. Konponketa gunea ez da izango talerra? Talerreko pasabidea! Ojo, hemen dago. Arar logela eta talerreko pasabidea.
Horra egon behar du. Bole, guazen. Nun naho ni? Nun naho ni? Beste pixu baten naho jaseuz. Bale, ni 7. solairuan naho, eta hori 6. solairuan zan... Bai. Ekilikoa. Zea. Zer da, hau. Andreok. Ostia, hor beste buzoi batzu dara. Buzoitako gelara, buzoitako... esan gote dugu, buzoitako giltzare berdet. 8? 8 entzan? Ostia. Ostia, galdu naizela, ezan 8. 6 antzan, me cago en zotz. Vale. Ekilikoa. Workshop. Repair Bay. Konponketa gunea. Ostia, hori dena jarria zutan izan terau. Vale, venga. Workshop, hallway. Horreagoaz. Bide luzea aurretik. Hemen postontziko giltza behar du, honek. Eskerrak zirilin goz ez dagoen. Handi da, ez? Bai. Revolverra erabiltzeko aukera bikaina, baina ez dut erabiliko zemen. Hala. Jaso inda goine, jaso. Galanta gaina. Eta repair, hemen ez da repair, Arrazotan sartu gara berriz. Dios, hiltzorian datazio. Bueno. Pufa. Sendatzea da baki bat oso ze maiazu joku. A ber, nuntzan repair. Ostia, hor gela hortan da. Pufa. Parekoa zen atea. Osea, beraz, ezkerretakoa edo eskubitakoa? Zeate zehazki, oen ja hilzorin nago, Osea, oen kolorek ez dia ikusten. Pufa. Horia. Aurrekoa. Ufa. Venga. Sendatze gauzak mesedez. Munizioa ez, sendatze gauzak. Han. Munizio gehiago, la hostia. Koldarra naizela. Repliken arazo ezagunak bigarren zatia. Zer du dugu? 9:05. Komandanteak soilik ikusteko, replika modelo hauekin izandako esperientziari esker, hobeto ulertzen ditugu. Jokuak dauken txarra da, tensio haukezula, ontsa mandoa bibratzen nahi da, erdi hildan haulako. Eta baten, keston testu irakurtzea, momentu txarra bezala aldatzea. Driblina praktikatu behar da, eta zio dupe, izkina batera irakarri eta gero korrik egin. Jokuk beti behar ez deun ematen. Replika modelo hauekin izandako esperientziari esker, hobeto ulertzen ditugu haien jokaerako irregulartasunak, zeinak unitate hauentzako erabilietako jatorrizko eredu neuronaletan duten sorburua. Informazio hau hain kontuzkoa denez, dokumentu hau irakurri ondoren suntsitu egin behar da. Normalean izera xaola gabe dutenarren, estarrek barne hierarkia zorrotza daukate. Eta hau kontuan hartu behar da, unitateak ofizial mailara igotzean. Unitate errespetagarri bat ez igotzeak edo maila baseko unitate bat goratzeak istiluak sorraraz ditzake logeletan.
Estarrek noizbeinka talde barneko arauak sor ditzakete. Haustean zigor fisikoak ezarriz. Ofizial batzuei arma militarak eramaten uztea gomendagarria da. Fetitxezko objektu gisa, haien pertsonalitatea egonkortzeko. Oi txapa, ez, Joseus? Stortx unitateak hasiera batean aldarte suminkorrekoak dira. Martxan jarri ondoren, pazientzian trebatzeak giltzarri da, haien eredu neuronala beste modeloena baino ez egonkorragoa baita. Trebakuntza hau gabe, oso pertsonalitate aldakorreko unitateak sor daitezke, krudelkeria eta bortxari oso emanak. Estrategia ohikoena estar unitate zaharrako batekin bikoteka jartzea izaten da. Ertzainekin hori iteue. Stortxen pertsonalitatea dutxa edo bainoak hartuz egonkortzen da. Historia edo mitologiari buruzko liburuek fetitxezko objektu gisa emaitza onak ematen dituzte. Bitu nola naun, Bitu ze piurotan naun. Kakalarri, Okerrena historia aldetik informazio ematen duela honek, baina orain ez dizula ezertarako ere balio. Kakalarri da xente. Bueno, zer da hau? Zer da hau? Puzle itxura duke honek, A ver. Kaseta entzuteko. Musika kaseta erabili, bai. Musika kaseta erabili duzu. Eulen Lieder. Bai, piztu, ze. Bakit hori dala, baina, ze. Jarri ba martxan. Botoia behekoa da. Hau! Hori irratia eta goian kaseta, ez? Notifikazioa. Zitalko zuzenean da! live.zital.eus Bueno, Leicester Riding oio. Behatzik eta behatzi dia. A ver. Sakatu duzun play horren azpian. Hau! Bueno, zer da hau lagunok? Nola piztea hau? Irratian 142 kanalean. Bai? Ze irrati bidez konektatu behar dut. Benetan jeltzate. Hor esan dizu. Ze, musikita? Hoi zen? Eta bain play eman? Baina ez duzu irakurri. Bale, hemen jarriet. Kasete reproduzitzailearen irteera, 152 kHz moiztasunean emititzeko instalatua dago. Osea, hau dana musikita entzuteko indau. Osea, hiltzorin nago, eta lortu etena da hau entzutea. Eta ontza mikrofonoan erabiltzen baduzu, zer erabiltzalein baet kaseta hau, baina ezin detan han erreproduzitu. Osea, ura handago. Txon. Ontza mikrofonoa zertzan. Beste personaje horrek eskun hartuta zuzkena, ez? Edo? Zuzenekora sartu nahi zenean, ontzaren irudi bat zeukan replika batekin zeunden. Hoean zegoen tipuan alboan irratia jarri bai. Klaro, eski irratia ben gainen dauket. Karo, ez dut eraman beharrik reproduktorea, ze irratiekin dauket. Bale. Osea, musik entzuteunen, berpiztu dengoa. Eta baina baitu ze piurakin ni joan, ez nagondo. Ez nagondo, da gorda inberko nuke ze eozein momentutan hilingo naiz. Da gela hortatik pasein behar da, Para de guztia zorro baldan. Bale, txoin, guztia baina zigarren pixun no, eta hori nuntzan. Hori nik uste 8. entzala. 8. entzala esango nuke.
Falkes box, bai, hor da. Faklar berderron. Bale, 8 jetxi behar dugu. Paternosterra ez dabil? Bai, badabil. Jun ez izan beldurtia. Ja, eske, hemen gelaik komprometituna bertan dauket, hause da gelaik komprometituna. Eta ustez poste badala nita Paternosterran erdin. Osa, asunto txarra. Puf. Vale, oen. Vale, bertan geha behintzat. Biden sorpresa txarremat izan daikeu. Ne bertan geha. Daukot revolverra, handik ezatera bile. Nan. Ufa. Jak, kolibri giltza. Boh. Ze ondo. Bai. Kolibri giltza, eta hori nun erabiltzen kolibri giltza. Aztu dut, baina... Ba, esatalen bai azue kolibri giltza nundan exactamente, oantxe jongo naiz. Bestela gordetzea jongo naiz, eta gero zitelko right dingo jo. Eskubiko. East Hallway. Hortzan kolibri giltza. Joder, bagoazen. Gorde eta utzi horren gorako. Hala, zitelko nio kasoz, irakurtzeko gauza da barruan, ondo. Bai, ordu. Baina, hostia, bain kontuz, Bale, gordetzen joa, lehen bailan. Guztoko dut etxaien gana musikarekin joatea, Vietnameko gudako helikopteren antzera. Bai, oso kuriosoa. Ba... Venga, gordetzea. Gordetzea 6. pixura joan beharra dago, ez? 6. ez, 5. ala, hostia. Ez, 7. gordeek, Hostia, baina 7. etzan pixkate... Ez dago jende asko hor pultaka. Bueno, ikusiko dugu. Ez, hau garbitu bandun. Ba, bikain. Ole, ondo. Ba, ze ondo. Txone, ia sendatzeko oso zeuketen hemen. Hemen utzita. Kakazarra batez. Ba, oso gaizki gabiltze, sendatzeko igabe, eta, bueno, gordingo dugu. Eta gaurkoz pakea. Gaurkoz kapea. Ondo junda, ondo junda. Gaurkoz kafea, ez bakea. Ondo junda, lagunok, ondo junda. Guazen zitalkon gana. Venga. Bueno, eskarrik asko, horri zaten adiskide guztiari. Eta... Ingo dugu, hemen jarriko dugu... Nola, pantailako erakutsi. Hoi da. Pantailan jarriko dugu hau. Bueno, eta zesupe, eskarrik asko zuri ez zuei, denoi. Vale, eta hemen inberduna da Twitch, nola da? Raid. /raid zitalko. Gaina emesti irakurri ahotxare urratu zaizu ia. Bai, pixka lehortuta ezela bukete. Bai, aurretik kantatzen nahitu nahi, zigarra erratzen bai, eta txokai asko ditut hor. Hori da, zuei, eskarrik asko. Zuei, eta jarraituko dugu, Jarraituko dugu, ze oso interesante da jokua. Lehen jarraituko dugu. Raid zitalko, gustatin dutela, eta agur esango izuet lagunok. Agur esango izuet. Beste bat arte. Urrengoko urkantinplora onduan dezula zuzenekoa. Ba, ean detura, maneuken zea. Maneuken jarra. Baina... Ez dut behar bezen bestean ematunez. Bueno, lagunok, ondo pasa zitalkokin. Eta beste bat enengo, YouTubeko ikusentzuleire agur esate izuet, lehen bailen. Ze raida inorduko, ja, moztuengoet, emisioa. Beraz, beste bat arte, hemen jarraituko dut, asosupen kanalen, eta ondo izan lagunok, ondo izan, hau pazitalko, goazen, right now. Beste bat arte, adio!